bazen behin zaleok! Badakizuen ora etorri garen gaur? Zirko eskola batera, zergaitik? Ze gaurko ipuinean! Paiazo bat agertzen da! Badakizue zein den gaurko ipuina? Gaurko ipuina nire aita paiazo bat da! Esan zion Aimarrere bere lagun batek. Aimarrek? Besarkada bat emon? Eta musu handi bat. Bere lagunak ez zuen ezer ere zulertzen, baina jolastera joan ziren. Aizue, Aimar postu zen erabat paiazo zan ziotenean. Bakizue zergaitik? Bere aita paiazoa zen, eta berari pilo bat gustatzen zitzaion bere aita paiazo bat izatea. Aimarrek bazeukan beste aita bat bebai, Aitatxo esaten zion berak, bat aita eta bestea Aitatxo. Aitatxo medikua zen. Aitatxok esaten zuen, beraien lanbideak garrantzitsuenak zirela. Izan ere, batak gorputza sendatzen duelako eta besteak arima sendatzen ditu. Oso lanbide garrantzitsuak direla, dio. Ze barrea eragiten du, barrea! Aizue, Aimar egunero ikusten du nola aitak Aitatxo esnatzen duen. Aitatxo ohean gelditzen da, oso nekatuta dagoela esaten du. Eta azkenean barrezka bukatzen dute. Eta Aimar bai, beraiekin barrez lehertzen hirurok ohean. Pilo bat gustatzen zaio Aimarreri bere Aitatxoekin barre egitea. Eta ez bakarrik hori, Aitatxok esaten du, hori zoriontasuna dela. Egun batean, aita oso goiz esnatu zen eta lanera joan zen. Egun horretan, entrenamendua zeukan, paiazoaren entrenamendua. Esan zuen Aimarrek, Aitatxo, ze iruditzen zaizu? Detektibez janzten bagara eta aitaren atzetik joaten bagara, ia zer egiten duen ikustera. Ai, esan zuen aitak, oso ideia interesgarria iruditzen zait hori. Bai horixe. Eta detektibez jantzita, etxetik irten ziren. Lehenik eta behin, aita gimnasiora joan zen. Baina ze aspergarria zen, han gimnasioan egotea bizikleta baten gainean, han geldirik. Eta korrika egiten, han zinta baten gainean inora joan gabe, oso aspergarria. Eta Aimar eta Aitatxo han egon ziren. Aita irten arte. Handik irten zenean, tipitapa antzokira joan zen. Eta Aitatxo eta Aimar euren atzetik, beraren atzetik joan ziren. Antzokira. Eta antzokira sartu ahal izan ziren, ze hango langileek Aitatxo ezagutzen zuten. Esan zieten, baina aita ez da konturatu behar. Eta jesarlekuen atzean jarri ziren. Aimarrek pentsatzen zuen aita ikustea oso barregarria izango zala, baina inolaz ere ez. Aitatxo behin eta berriz egiten zituen gauza berdinak. Bizikleta gurpil bakarreko monoziklo batean igota eta malabareak egiten behin eta berriz eta jauzi egiten santxiri buelta batekin eta gauzak bota eta hartu, bota eta hartu. Ze aspergarria, pentsatu egin zuen jendeak olan barre egiten zuela. Ostean, aitak negarre egiten hasi zen.
Ai, marrizutu egin zen, eta orain zergaitik egiten du negar. Aitatxok esan zion, negar egiten du barrea eragiteko. Barrea eragiteko? Horretarako? Bai, Holanda. Eta bapatean, aita monozikloan igo eta pilotak egiten hasi zen, malabareak egiten, gora bota eta monozikloen. Eta berari pilo bat gustatu zitzaion. Eta orduan, konturatu gabe, zutundu eta txaloka hasi zen. Oso ondo, aitatxo, oso ondo, esan zuen aitak. Baina, hemen egon zarete, bai, hemen egon gara. Aita, baina, ze polita den zure lana. Bai, nire lana oso polita da. Egun horretan Aimarrek erabaki zuen zer izango zan nagusitan. Nagusia zenean... medikua izango zen, baina ez edozein mediku. Sudur gorria zeukan mediku bat izango zen. Aizue, gustatu zaizue ipuina? Eta zuek, zein izan nahi duzue nagusia zaretenean? Bueno, ondino ez duzue esan behar, Baina bai egin behar duzuena da, larun batero hemen gugaz egotea, Bazen behin saioan Oizmendi Telebistan. Eta nahi duzuenean, gure ipuin guztiak web horrian. Eta ez dugula oraindik kontatu zuk nahi duzun ipuin politori? Eskatu. Eta nik kontatuko dizut. Aizue, usten, gaur zirko batera etorri gara. Hala, ni banoa zirkoa ikusten. Agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.